Beno, lehenengo pausua. Daukazuen horria, erditik zatituko duzue. Ondo moztu, erditik, horrela. Oso ondo. Bigarren pausua. Hartu zuen papera, koloretako papera, eta kartoian itsatzi. Bai? Kola eman behar zaio kartoiari. Ondo, dana estali. Eta apurtxu bat ere paperari. Erdian, Erdian batez ere. Hori da, eta orain kartoiari buelta eta gainean ipini. Eta eskuekin, hori da, indarra egin, ondo itxasteko. Oso ondo. Gero, ertzetatik mosketa txiki bat egin beharko dugu. Bat, bi, hiru, eta lau. Eta hor geratu diren zatitzu horiek, gordeko ditugu guztia gero mosaiko bat egiteko. Ez bota, Hurrengo pausua. Aldeetan geratu zaigun paper zati hori, ondo itsatzi behar dugu. Buelta eman eta ondo forratzeko bezala. Bai? Kola eman, tolestu eta kartoiaren gainean, hori, atzamarrekin indarra eginez, itsatzi. Erreza, ez da? Ondo tolestu, ez utzi hor poltzak, ez utzi txarto itxita, gero karpeta polit bat geratuko zaizue eta. Beno, eta hemen ditugu prez, alde biak, bai? Tapa biak, azala eta atzekoa. Hurrengo pausua. Buelta emango diegu, mailan ipini, eta orain zinta itsaskorra beltza behar dugu. Ikusten duzuenez oso lodia da. Baina, zinta bakoitzetik, hiru zati atera alditugu. Begira, neurria hauze da, gutxi gora bera 5 zentimetro edo, eredua eukiko dugu prest, eta zertarako, gure karpetaren ertzetan horrela kokatzeko. Eta begira, horrela kokatzen da. Kolorestatutako paperaren aldetik, prestatzen da, ikusten duzuen moduan. Itsatzi, milimetro pare bat usten dira. Bai? A ber, buelta eman, ikusteko ondo nola ipini dugun. Horrela eta horrela. Buelta ematen diogu. Eta buelta eta itsatzi. Elkartu behar dira. Punta biak elkartu behar dira. Ez badira elkartzen, berriro itsatziko dugu beste aldetik, pizka bat kanporago. Ikusten duzue? Buelta, elkartu biak. Hau geratu zaigu pizkat barrurago. Bueno, ez dago problemarik. Atera, kalkulatu berriro. Milimetro pare bat edo 3 kanpoan geratu behar dira. Eta gu kalkulatzen dugu barrura, itxi, eta punta beltza fabrikatuko dugu. Bale? Eta horrela, azal bietan. Eta oraintze, barrutik estaltzeko gure pegatina papera erabiliko dugu. Bale? Kendu diogu ja alde batetik papera, eta ondo kokatuta itsatzi egiten dugu. Eta gutxiago falta da. Horrela, alde biak prestatuko ditugu. 1 eta 2. Oso ondo. Hauek izango dira gure karpetaren azalbiak. Baina horrela dauden moduan ez. Punta beltza kanpo aldera beti. Nola geratuko zaigu? Horrela, eta zer falta da? Alde batetik erditik nola lotu, eta gero zuloak horriak sartzeko hurrengo pausua. Orain zuloak egin behar ditugu, beraz, zulogailua. Zulogailua badago neurtuta bere tokian ipintzeko. Ikusten duzue alboan dagoen tresna beltz hori, hor tope eginda, ondo sartuta hau barruraino, eta zuloa egingo dugu. Sakatu egiten dugu,
indarrez, eta jazta, zuloa egin dugun, oso ondo. Beno, eta hemen gaude hurrengo pausuan, hau gero eta zailagoa da, baina lasai, orain, Andereñoaren laguntza eukiko duzue denbora guztien. Zinta itxaskor beltza behar dugu, baina oraingoan lodia, bai? Orduan, roi horretatik, zati bat moztu dugu, 35 zentimetro ditu, bale? Eta utziko dugu hor gure azalen biren arteko erdi-erdian, bai? Adi orain, hau apur bat zaila da. Orain itxatzi behar ditugu, bai? Eta itxatzi behar dugu apurtxu bat usten erdian libre. Gutxi gora bera, 3 zati egingo bagenu, urrunago, igual, eta erdian utzi zentimetro bat edo libre. Eta biak paraleloan itxatzi, bai? Ziur gaudenean, ondo, ipiniko ditugu, zuzen, hori da. Eta orain, zinta gainetik pasatu behar dugu, eta itxatzi ere, bai? Bizkanaka, suabe, hori da. Oso itxaskorra da zinta hau, orduan, kalkulatu ondo, itxatzi baino lehen. Hori da, eta erdian elkartuko da. Ondo neurtu badugu, 35 zentimetro bat ziren, elkartuko da. Beno, ondo, orain atzamarrak pasatu, toki guztietatik, barrutik, erditik, eta beste aldetik ere bai, ondo pasatu. Buelta ematen diogu, eta beste aldetik ere bai. Honek itxura ona du, Bueno, egingo dugu proba, ia itxi alden, kuadernoa, edo karpeta, ondo doa, ezta? Oso ondo. Beno, aurrera jarraitzen dugu. Orain gogoratu behar dugu non zeuden zuloak. Gogoratzen zarte, 2 zulo egin ditugula, ezta? Bale, 2 zulo horiek topatu behar ditugu, atzamarrekin ikutu eta igerriko duzue, bai? Eta hartaziekin, horrela mailan, saiatuko gara, punta sartuz, zuloa berregiten, suabe, Zinta apurtxu bat apurtu behar dugu, baina puntatxoarekin ondo ateratzen da. Suabe, ikusten duzuen, nola? Hori da. Hau ere, Andereñoren laguntza egingo dugu, bale? Astiro. Hori da. Ikusten duzue pausua jarraitzea oso importantea dela. Bestela, ez zaigu ondo geratuko. Apur bat, gero ikusiko duzue, sartu behar den ezorti enkuadernadorea, berak egingo du zulo gehiago. Orain bakarri falta zaigu enkuadernadoreak sartzea. Begira, pieza bi hauek dira, bat azpitik eta bestea gainetik. Lehenengo sartuko dugu hankaduna, bai? 2 hanka horiek dituena, kanpo aldetik sartu behar dugu. Beraz, buelta, zuloa topatu, eta zulo bietatik hankak sartu. Hau erreza da, ezta? Ondo sartu, buelta. Bale, eta orain, beste zatia, hau dana beltza denez ez da ikusten, beste zatia sartuko dugu zuloetatik. Barrura, hori da. Eta hori izango da tokia gero gure horritxoak sartzeko. Bai? Sartu eta gero zer egin beharko da. Hanka itxi eta hankak itxi eta pasatu hor dauden hori da. Beste hanka ere bai. Ikusi duzuen nola izten den? Oso ondo, eta gure karpeta eginda dago, begira ze polita geratu den. Zer falta zaio karpetari? Barruan horritxoak sartzea, eta gure gauzatxoak idaztea, edo gure marraskitxoak sartzea. Oso ondo, orain zuen txanda da.